Urtero legez, Boga Garagardoko lagunek Boga jaia antolatu dute Mungiako Belako auzoan daukaten fabrikan. Koronavirusak gogor jo du Garagardo artisauen esparruan. Izan ere, tabernak, jaiak eta ekitaldi gehienak bertan behera gelditu baitira. Hala ere, gaitzaren aurrean aurpegi aldatu eta krisia eskaintza berriak helarazteko abagunea bihurtu dute, bisita gidatuak eta dastaketak antolatuz adibidez. Irekiera berriaz eta igarotako egoeraz hitz egin dugu Urtzi Ugalde Bogako marketing arduradunarekin. Bueno, gaurkoan hemen gaude fabrikaren berri irekiera pixkate ospatzeko. Movida guzti honekin egon gara nolabait fabrikako ateak itxita. Gu jarraitu gure aktibitatea egiten kalera begira, ala moduan, ostalaritzari gabe nahiko sufritu dugulako. Baina gaurkoan nahi dugu berriro ere konektatu, bogalariekin, Garagardo artisauaren maitaleekin. Berriro ere ateak ireki ditugu gure fabrikan, egingo dugu pixka bat bisita gidatua hiru talde ezberdinetan, egingo dugu baitaren olako taldeko argazki bat, eta gainera Sea Maizeko Aiora eta Piti etorri dira akustikoan kontzertu polit bat eskaintzera. Eta horrekin hasiera ematen diogu pixka bat beste aro berri bati, espero dugu horrela jarraitzea. Hemendik aurrera fabrika izango da topaleku bat, bisitak egiteko, dastaketak egiteko, eta uda honetan, hain atipikoa izango den uda honetan, eskaintza bat emon ahal izateko jenteari, ezta. Bisitak eta dastaketez gain, ere beste esperientzia batzu sustatzen ari gara konfinamendu garaitik ona eta jarraituko ditugunak indartzen. Bat da online salmenta eta hor soluzio eta produktu berriekin jarraituko dugu gure online dendan. Eta bestetik baita ere, jai herrikoiekin lotuta, nola ez diren egongo ohiko txosnak, ohiko ekitaldiak, hor eskainiko dugu elkartei, txokoei bideratutako bestelako esperientzia bat, ez? Gainero txiki bat daukagu, autoserbitzurako erabili daitekena, konfiantzazko guneetan, 15-20 bat lagunentzat, oso egokia dena, ez? Eta horrekin saiatuko gara beste modu batean sartzen ere giro horretan, ez? Guretzako bai ostalaritza eta bai ekitaldien galera izugarrizko kolpea suposatzen du, ez? Halan dabe, ikusten ari gara, jendeak erantzuten ari duela, krisi honek bai ekarri du galera ekonomiko izugarri bat, baina bestetik kontzientzian pizten ari dira, bertoko ekoizleen aldeko sentimentuak, jasangarritasunaren inguruko sentimentuak, eta gauzatxo horiek nolabait ere guri eta gu bezalako beste Garagardo artisau markei on egingo digu.